Hasteko, hori da, mantala jantzi. Ura ere martxan badeu, pixka bat hasiera eman deu, eta badakigu zein izango da lehendabiziko platera. Eta izango da postria. Postria, izango da, suflia. Bai, asmoa dauket, prestatzeko suflea prestatuko dugu. Bai. Eta lagunduko diogu, salsatxo bat egingo dugu, tofe saltsa edo deitzen dana. Hori da, bai, karameluak, Guztiok ezagutzen ditugu tofe karameluak, ez da? Hori da, Ba, bai. Hori saltsa bihurtuta, ez da? antzeko zerbait prestatuko dugu, Ze goxoa. eta lehenengo, Osagaiak lehenengo izango ditut. Bai, hori. Hori da, eh? Esne gaina, hau likoria, licor 43, pare bat arrautz, gurina, txokolatia, txokolate beltza, eta azukria. Lehenengo egingo deuna da tofea jarriko dugu, martxan, Egiten, eh? Orduan, bale. hortako egingo dugu, karameloa, azukrea jarriko dugu gorritzen, Hori da. karameloa egiteko. Bale. Eh? Azukria Bai, azukre hutsekin, azukre o? hutsa jarriko dugu, Hutsa. gorritzen jarriko dugu, Hori da, bai. karameloa egiteko. Bai. Gorritzen, ez beste, beltz, Belztu ez, belztu belztu ez zaigu komeni, eh? Hori da. Belztutzen bazaigu, akabo, eh? Bai. Orain egingo deuna da suflea prestatuko dugu, eh? Suflea prestatzeko lehenengo gauza egingo deuna da, kazolatxo txiki bat, Bai. jarriko dugu txokolatea urtutzen gurin pixkatekin, eh? Oso, su gainean ala mikroondas Bai, ez, erabiliko dugu? erabiliko dugu, baino marian jarri deun, Bale, oso ondo. ura eta Ontzi hau ondo, ezta? Hementxe Ontzi ondo? txiki bat, hori da, hori da. Txikillo bat daukat, eh? Bai, nik horrekin ondatuko gea, eh? Hori da. Orduan txokolatea txikituko dugu, eh? Bai. Kobertura txokolate hau. Hori da. Hau bea utzika nola jateko ere ona txokolatea. Bai. Hau, merindatzen Joan jan gaina leike bazkalonduan hemendik, ordu hontan, telebizioa guri ikusten txokolate, tak. Ontzatxo bat jan leike, ez da? Hori da, bai. Bueno, hortxe jarriko dugu. Ah, baino Marian, oso ondo. Bai. Eta bitartean Ze behar duzu koilara bat? Bai, bueno, hementxe badaukat eta Hori erabili, bai. Hor kontuz, eh? Bai. Esan dugu koloria, rubio koloria, hori sartu behar dula, Bai, rubioa bai. eta ez beltza. Moreno hori ere ez, Ez, eh? hori da. Bueno, txokolatea. Bai, segituan, eh? Bai. Ingo deuna da. Urina. Hori pixka bat hartu dugu. Hau ja, Hau nik eh? zaituko dizut, emango dizut buelta. Kolorea hartzen ari zaigu, eh? Bai. Hori genuen ipini behar duzu? Holaxe, oain botako diogu horri likore pixka bat. Ah, likoria. Eh? Likore pixka bat botako diogu. Likoria. Likoreak, bueno, zenbakiak errexa dira euskeraz esaten, 43, baina hola ez daka grazikan. Erderaz esaten, likor 43, eh? Bizitza Grazi, gehiago ez da, eh? Bai, eske, bai. Eske esan, Eta bai. 43 likorea eta, ba, ez dakizu, ez? Bai. Baina likor 43, eh? Hori da, bizitza guztian, betikoa di hauek, bai. Horixe. Aspaldi ez nuen erabili egia esan da. Bai, bueno, tofe egiteko, bueno, erabiltzen Aproposa, da, ez da? Bai. Bai. Betikoa da, baina goxoa da, eh? Bai. Esan nahi dut, Bai, aspaldian igual gertatu ez erabiltzia. Bai. Bai. Bueno, hau utziko dugu alde batetik, suabe suabe reduzitzen, eh? Bai. Eta hor ikusten dugu txokolatea ia ei dala, Bai. eh? Sua pixkat jaitsi egingo dugu. Ja, bere berotasunarekin nahikoa duelako, eh? Aizu, eta likor 43, kontuz, kontuz. Bai, hau, asko igo zaigu. Bai, kontuz, kontuz. Utzi, baina, claro, kontrolando. Bai. Esnea, azkar igotzen da gora. Bai. Ez, nahi nuen aipatu momento batian, esan dugu, ba, likor 43 hau, 43 erabili dugu, ez? Bai. Eta garai batian gure gazte denboran daula, eraten ginen zea, bueno, eraten ginen, noizbait porratu izan dut, zeakin, txokolate zea batiduekin ahaztuta. Bai, Bai, eta oso ondo, kriston umore ona. Gozoa geldituko zan, ez da? No, gozoa eta gustora eran da, dana gustoa. Bai. Dana ona. Eta orain ingo deuna da, sutatik kendu ingo dugu, eh? Hori ja ez dugu behar. Ez duzu behar, ba, atzeratu ingo dut, hemen. Oso ondo. Hemen txokolate daukeu. Bai. Azukre pixa botako jau, eh? Hori da. Azukre pixa botako jau. Bi koilaraka horrela, ez da? Bai, gutxi gora behera. Bai. Etxeko andriak jakin nahi izaten du 40 gramo, 50 gramo, bueno, bi koilaraka Bai, da. hori da. Hori da. Orduan, beste alde batetik gorringoa, eh? Bai. Gorringo botako dizkiogu. Zenbat egongo dira, bat o bi? A ber. Hemen bat. Bat, Bai. bat. Eta orduan zuringoa egingo dugu apartatu, eh? Gero behar Bai, deulako. bat, bai. Nik galdetzen diot, zergatik ekarri izan ditu bere etxeko arrautzak, eta noizbait bi gorringokoak tokatu zaizkio. Eta orduan horregatik asmatua, a ber, Bai. ea asmatzen duen, ba, joku badakau. Tamainagatik Hori da. ondo ikusten da, eh, Oso ondo, normalen. Bale. Da jo biek erten baldin badio, baina bueno. Ez bat, Bai. kontrolatuta dazka arrautzak. Bai, normalen. Bai. Kanpotik ikusten da, eh? Bai. Bueno, txuringoa apartatu dugu eta gorringoa botako dugu. Oso ondo. Eta nahastu egingo dugu, eh? Zuek dituzu etxean ardiak eta baita ere Bai, olioak. olio askok eta etxean hazten ditugu, eh? Gustatzen zaigu, eh? Etxean hazi eta gero etxean jan. Bertako produktua eta, kalidadezkoa izan dadila, eh? Bai. Bueno. Leku aproposa baita ere edukitzeko bai ardiak eta bertan bertan, ez? Bai. Bueno. Oilotegia eta dana. Hoi da. Bueno, hau prest daukeu. Bai. Orduan hemen azukrea erabiliko dugu gero, eh? Moin, Bai, hasieran pixka botako txuringoak. dugu eta gero botako dugu gehiago, eh? Bai, oso ondo, bai. Montatzeko. Txuringoak Bai, azukreakin? Txuringoak Harrotu, harrotu egingo harrotu dugu, bai. gero txokolatea Hori da. nahasteko. Hori da, bai. Eta, a ber, nola pasatzen zaigun hau. Honekin ingo du pixkat, txokolate hori pixkat arindu. Hori. Hori da. Eta gero lortuko dugu honekin, ba, arrotzea, arrotzea eta gero labian, berotasuneakin, ba, suflian efektua egitea. Horixe da, horixe da. Hori da. Garai batean, zera, suflia eta horrela jatetxetan horrela oso tipikoa zan, zera, zelebraziotan da zerbait ospatzen zanean ateratzen zan, ez? Mitikoa izan da. Eta sartzeko momentuan kamarerak argidanak itzali eta gero sarrona berotuta bota eta, eh? Bai. Espektakular, Izugarrizko zeremonia egin zan, ez? Hori da, bai. Bai. Oraindik ere jatetxe batzuk mantentzen dute, eh? Eta, bueno, ematen dio bere grazia, argiak itzali eta zorionak abestu eta Bai. Hasieran bota diogu azukre pixkat, eta oan bukaeran, Beste pixkat nahi beste pixkat gehituko diogu, Bale, eh? landuko. Bota Hau, pixkat, bota pixkat. Pixkat, bai. oh, dana. Erdi bat bota diozu. Erdia. Holaxe, Holaxe, holaxe. bai. Koilaraka eta erdi. Hori da. Oso ondo. Ederki, ja, harrotu zaigu, ia, ia, eta Bai, tramankulo hauek zenbat laguntzen diguten, eh? Bai, ze eskuz egin behar bada litzeke, ba Ba, bueno. Lan gehiago, baina? Bai. Teknologiak, Teknologia laguntzen ditu. Oso ondo. Bueno, hau presto daukau, hau garbitzea. Garbitzea. Botako dugu. Gauza hauek zuzenien garbitzia onena, bestela gero lehortzen dienean, askoz ez zailo. Orduan. Bai, momentu batian garbitu eta listo uretan, eh? Hain barilla finak edukitzen dituen. Nahastuko diogu. Bai. Hori da. Irabiatu ze ingo duzu, kutsaria beakin, o nahi duzu beste Honekin, hau bera horrekin, ezta? erabiliko dut. Berekin. Bai, bera Bale. erabiliko dut. Oso ondo. Utziko dugu. Oso ondo. Hau pixka bat gehiago, listo, honekin bukatu al dugu? Bai, nahikoa. Bai. Bale. Ai, merengia azukriakin hortxen, eh? Bai, saiatuko gara orain, pixka bat Ze goxua da baita ere. homogeneo uzten, eh? Bai, hori da, bai. Suabe, suabe nahasten, Bai, zergatik bestela jaitsi azkar egiten da. egiten bada, ba, galdu egingo genuke, Hori eh? da. Bai, tratu Lehen eman harrotu behar zaio, deuna, hori da, atzea, hemen galtzen eh? da. Bai, bizkotxuei eta ematen zaion tratamentu berdina, ez da? Hori da, eh? Horixe Beak da, duen horixe haize hori mantenduaz Bai, hori da horrela. komeni zaigu barrua sartzea, Hori da, bai. gero Kanpoko haizea barrua sartzea. Horixe. Ba, gaur egun aproposa hortako. Guri gertatzen zaiguna hemen, eh? Hori da. Holako bistak edukita, ba, Hori, bai, bai. ezin ebitatu kanpoa bidaltzea, ez da? Ez, ez. Moldea prest daukeu. Bai, zuk hortan bentaja badakazu, zure sukaldetikan, ba, bueno, Aralar da bista ona dituzu, dana Bai, hortxen, bai, ez? nik uste Ze igual egiten duen aldaketa da, da hola. Laneako, Bai, bista onak izan bai. edo, eh? Gure kasuan ez da Toki ilun baten, haitu, ba, alde handi xamarra dago, bai. Gure kasuan, bistik ez dago, Bueno. baina, bueno, gero parrilla erten gea, arraiakin datza eta aurrera, eta orduan, ba, ondo. Ederki. Horrela jakiten dugu ze gure alde egiten duen. Hori da. Hori da. Hau, igual hemen, hementxe gainen utziko dut hola. Bueno, ja ikusten da, eh? Bai. Itxura aldatu Dana, zaio, eh? bai, hori da. Argitu egin da pixka bat, leheno txokolatea nola beltza dan, Hori da. oso zean kolore iluna zakan, Bai. da oan. Gero berriz Argitu egin ilundu da. egingo da, eh? Bai, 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 bukaeran bai. Berriz ilunduko da, eh? Orduan, Ilundu bai, egingo baina duguna da. erre ez, eh? Ez, ez. Ez, ez, ez. Labia prest dakat, eh? 180 Ehun eta laurogei 200 tarte hortan, Bai, eh? Zortzi bai. hamar minutu, eh? Nahiko. Nahikoa. Eta hau bai dala gauza bat, zuzenian atea eta zeituan jaten dana, bestela, Bai, sufriak bai, galdu bai, egiten du bai, bere bai. grazia. Honek, orduan, egingo Hau ez da duguna aurrez preparatu behar dan, zea, Ez, ez. postre horietakoa. Gehiegi ez dugu beteko, eh? Ez, ez. Utziko digu, tarte txiki bat, Bai. eh? Hazi egingo da gero laben. Hori da. Eta orduan, Hau barroa. Eskina gelditu zaion hori, hoi da Hori da. barroa, eh? Hau bihatzakin, nola, oan Orduan, bihatza batzen. Ba, oraintxe sartu eta ez zituen, eh? 8 hamar bat minutu gutxi gora behera, eh? Bale, oso Labean. ondo. Eta Ba, barrura goaz. Nahiko honek, nik uste dut hau listo dela, eh? Bai, bero-beroa, perfecto. A ber, ba, ze itxura atatzen digun. Bueno, a ber, moldetik nola ateratzen duen hori da, hemen. Bai. Gauza pixkat zaila dana, baina... Moldea jarri hemen gainean. Hemen jarriko Ah, dugu moldea, horrela, bai, eta platera, eta hortik zuzenean. platera jarriko dugu. Bale, kontu, ze plaka bero-beroa dauka, eh? Bai. Hori da. Erre gabe ibili behar dugu, hau oso beroa dago eta. Oso ondo. Ah, orduan. Hau bueltan, bueltan aiztua Orain, pasa eta egingo atea. duguna Hemen, hemen, da, hemen, hori. Kutxiloa Bai. bazpare pasatuko diogu. Bale. Hau postre potentia da, eh? Txokolate <laughs> Bai. tope. Halaxe. Kasu ondo Hau importantea ondo libratzea, eh? Bai. Gero geldituko zaigu bestela Bale. moldean, eh? Eta Ze, moldia kenduta gero jarri saltzak o zuzenean? Bai, ez. Ez kurioso, horrela moldia kendu eta Moldea kenduko dugu, saiatuko gea ondo ateratzen. Claro, etxean bezala, etxeko labiai puntu Bai, hartuta. labeak ez igualak eta orduan, ba, Ba, hortxe, eh? hortxe. Pixka bat goiti behera Bai, dijoa, baina, hau eskar porratuko dugu eta listo. Orduan, Txokolate pixka bat saltza, emango diogu, ba, puro txokolate. Bai, honek, Ai, ama! txokolate asko duke, eh? Honi porratzaten nien. A ber, kurioso, iza, jan beharko dut, eta hitz egin bai, eta halaxe jarriko listo, dugu. horrelaxen, ez da? Bai. Oso ondo. Hortxe. Gure xefaren azken ukitua. Txokolatea eta gurina bigundu. Azukrea eta arrautza gorringoa gehitu. Arrautza txuringoa azukrearekin harrotu eta aurrekoari nahasi. Labean sartu. Tofe saltza egiteko, esnegaina, karameloa eta likorea nahastu. Suflea moldetik atera eta bi saltzarekin apaindu. Eneko, ni prest porratzeko, hemen. Bakizue. Ze zapore dauken. Ze zapore daukan, ona izango du, ez? Hau zuk etxean egiten duzu, ezta? Bai, normalen beti ez dugu ukitzen karta, baina, Hori da, eh? hori da. Hau txokolatea da eta zean forratu baino lehen dio gogoratu EITB-n dazkazuela, zea, errezeta guztiak, berriz ikusteko prozesu guztia, eh? Ta banoa, eh? Hau ja jan ondoren, tamainan itzien beharko dut, hortza zigenduko zaizkit eta. Jan lehenengo, eh? Ondo saboreatu. Oso goxua. Gaurko postrea benetan gozozalientzako, ba, mundiala, horixe.